Bai, bai. Eta hori da gure beldurrika handiena, eh? Lan egiten zabiltzenean gure kutsu pedagogiko hori, nik uste dut ez dugula kutsu pedagogiko hori galdu behar, ez? Ez gure irakastera goazela baizik eta pixka bat ezagutzera ematera. Eta askotan, zuk breaking news delakoa, delakoan lan egiten duzunean, hori galdu egiten da. Eta kontatzen duzu egunerokotasuna, eta testu ingurua galdu egiten da. Eta testu ingururi gabe ezinezkoa da egungo egoera ulertzea. Eta hori da betikoa. Eta niretzat, kasetari moduan hori da beldurrik handiena. Kontatzen ari naizena ez ulertzea. Eta ikusita adibidez, adibidez Palestinaren kasuan, azken aldi honetan ez dira hola breaking news handia gertatu, Gazako erasoa kenduta, baina Kaironia astero dago zerbait berrian. Eta hori, atzekoarekin lotu eta oraindik eta iraultzarekin lotu eta iraultza aurretik gertatu zenarekin lotu, hau da Mubaraken 30 urteko diktadurarekin lotu, edo agian gehiago oso zaila da. Eta askok ez dute ulertzen. Eta esan didate, oso zaila da guretzat ulertzea. Eta gero, herrialdea ezagutzen ez bada, oso zaila da. Ze azkenean, bisualki, begiekin informazio asko eskuratzen da. Eta bertara joan ikusi, usaindu, ibili, jendea ikusi, asko aldatzen da, ikuskera. Eta askoz informazio gehiago hartzen da. Baina, bueno, denok ezin dugu joan... denak ezin dira ibili orduan, askotan esaten dut, bertara ez doazenen begiak izango gara, ez? Hortarako guk ikusten duguna azaldu, baina askotan ez da lortzen.